guk aurtengo plaza hutsa hain zuzen ere uste dugu emoten dala alako testu inguru berezi baten. Alde batetik lehen esandako nazio hausiaren eztabaida zabaltzen ari dalako, hori aldagai importante bada, horrekin batera ezkerreko independentismoaren askunde eta errotze bidean urrats importanteak emoten gabiltzala be argi ikusten dugu Euskal Herri osoan gainera lurralde guztietan emoten ari dan askundea da eta badago hirugarren aldaga importante bat testu inguruan guretzako eta da aldaketa politikoaren aldeko bulkada soziala berabe bizi dagoela kaleetan eta hori 2023ko udazkenean oso argi ikusi ahal izan dugu, ez?